Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu simetriak nola kalkulatzen diren analitikoki. Kasu honetan, lehenengo gauza ikusiko dugu zer den simetria bikoitia. Simetria bikoitia da, betetzen bada adierazpen hau. F berdintza barkatu. F isa berdin, F minus isa. Hau da, isa hau, eta bestaldean minus izan, iren balio berdina badute, isa guztientzat, bai? Orduan, funtzioa simetrikoa izango da eta gainera bikoitia. Hau da, hori esan nahi du, marrasten baditugu f isa funtzioa eta minus f isa funtzioa, izan behar dela simetrikoa i ardatzarekiko. Hau da, plegatzen badezute i ardatzarekiko, marrazkiak bateratu egiten dira, bai? Kasu honetan, adiez, baldin badaukagu errodun funtzio hau, f isa berdin, isa berbiken bat funtzioa, bai? Zuek isaren ordezkatzen baduzute minus isa, hau da, isaren lekuan jartzen baduzute minus isa, bai? Kasu honetan, parentesi artean jarri dugun zenbaki negatiboa delako, egiten baduzute, kentzen baduzute hemen parentesia, minus isa berbi da isa berbi, hau da, minus isa bider minus isa, minus bider minus plus, eta isa bider isa, isa berbi, bai? Geratzen da, erro isa berbi ken bat, bai? Hemen, ikusten dugunez, f isa eta f minus isa berdinak dira, bai? Ba, berdinak baldin badira, bi adierazpen hauek, orduan, funtzioa bikoitia izango da, hau da, i ardatzarekiko simetrikoa, bai? Zuek adierazpen hau egiten badezute grafikoa, ateratzen da kurba bat, bai? Alde batetik horrela, eta bestaldetik horrela, bai? Orduan, plegatzen badezute i ardatzarekiko, gauza bera izango zenukete, bai? Horregatik da funtzio bikoitia. Funtzio bakoitia. Funtzio bakoitian aldiz betetzen da horrelako espresioa. F isa berdin minus F minus isa. Aurrekoarekin konparatuz bakarrik jarri behar dezute aurretik minus bat, bai? Hau da, koordenatu jatorriarekiko, honekiko, izango dira bi funtzio hauek simetrikoak, bai? F isa adibidez baldin bada horrelako bat, minus F minus isa izango da horrela, bai? Hau da, plegatzen badezute i ardatzarekiko mugimendu bat horrela eta gero bera, irudi berdina izango genuke, bai? Hau da, koordenatu jatorriarekiko simetrikoa, bai? Horregatik da funtzio bakoitia. Adibidez, jartzen badezugu adibide hau, adibidez F isa berdin bat zati isa funtzio razionala, bai? Orain jarriko dugu, lehen bezala, isaren ordez, prozesu bera egingo dugu. Isaren ordez jarriko dugu minus isa, bai? Hemen, jartzen badezute isaren ordez minus isa, bai? Ateratzen da, bat zati minus isa. Edo minus hau goran jarri hemen, erdian, ateratzen da minus bat zati isa, gauza bera da, bai? Orain, egin behar dugun gauza bakarra da, honi zeinua aldatu, lortu beharko dugulako minus f minus isa. Orduan, zeinua aldatzen badiozute espresioni, geratzen da bat zati isa, bai? Orduan, hemen ikusten dugunez, f isa eta minus f minus isa berdinak dira, bai? Berdinak direnez, orduan, funtzioa bakoitia izango da. Hau da, jatorriarekiko simetrikoa izango da, edo bi mugimendu egiten bazute horrela bat, i ardatzarekiko eta bestea plegatu isa ardatzarekiko, irudi bera lortuko duzue, bai? Ulertzen da? Hau da, funtzioak simetrikoki analizatzeko jakin behar dezutena.